Nafarroa luze zabalean, badira jende susten ari diren herri eta haranak, baina badira baita ere, leku horietan bizitza sustatzen eta sostengatzen ari diren pertsona eta proiektu berritzaileak eta eraldatzaileak. Ez bazen egiten zer den turismo regeneratiboa, gaur Elizondon Maxusek azaldu digu horren inguruko guztia. Etorri nirekin gehiago jakiteko. Kaixo, Maxus. Egunon, Amaia. Zer moduz? Ongi eta zu? Ongi. Gogoak nituen etortzeko zure bordara. Bai, nik ere gogoa, zuri erakusteko nire. Bai, pasatuko gara. Bale, guazen. Egunon, Maxus. Egunon, Amaia. Zer moduz? Ongi eta zu? Ongi ere, bai, hemen, jartzen du non gauden Markulluko bordan, baina azaldu pixka bat non kokatu dagoen eta zer egiten dugun hemen. Vale, pues Markulluko borda dago Elizondo eta Elbeze tartean, eta terreno honek ematen dio izena gure etxeari. Terreno honek izena zuen Markullu, eta hemen baztanen, herritik kanpo dauden etxeak dire borda. Orduen, Markulluko borda, osea, etzuen beste. Logikoa, ez? Etzuen beste zenik. Bai. Eta noiztik zaudezu hemen, Markullun? Pues Markullun dadamazkit 19 urte egingo ditu eta guztuen, hemen bizitzen. Eta urte bat... Ez dira gutxi. Ez. Nire alaba irunetaz aurdun nindagolaik, sartu ginen unen bizitzera. Eta urte bat mantsuago, jarri ginuen martxan Markulluko borda landetxea. Zela 8 lagunen dako, eta gero bazen posibilitatea bi supletoriai hartzeko, 10 lagunen dako. Eta hola egon ginen lanian 9 urtez, eta gero aldatu genuen, familiko egoera eta gero kusita pixket demanda, eta gero ere ikusi nola bizi nahi nuen, eta zertan lan egin nahi nuen, eta aldatu ginen. Pentsatu nuen nahi nuela segitu etxean, nik ikasi nuen turismo, eta orduen berriz, nuen ere nola jarraitu lanian etxean, baztanen bizi nahi nuelakoz, eta gainera nik ikasitakoan. Eta orduen aldatu genuen, eta jarri gintuen apartamentu txikiak, 2 lagunen dako bakarrik apartamentuek, batut orai 5 apartamentu denetara, bat da 4 lagunendako eta 4 dire 2 lagunendako. Eta hoxe da. Eta hori da Markulluko borda, ez da? Hemen beren bizi gara ni eta nire 3 umiak ere bizi gara hemen orai. Eta hoxe orduan dut lana, normalen legatzen naiz beti garaiz lanera, berean bizi naizelez. Eta pues hori da Markullu, gure etxe bizitzan, gure lana, eta lana eta etxe bizitza da dena bat. Eta nolakoa da hemen bizitzea, edo zergatik erabaki zenuen hori hemen geratzea, eta... Pues hemen geratzen, gauze da, ni egonan nintzen Iruñen eta lanian, baina lan egiten nuen lanan zen jornada partida. Eta umia izetean, ezin nuen, egoten nintzen egun guztia, umiak usi gabe eta orduan pentsatu genuen, etxe bat egin beharkin nuenez, etxea handixeagokoa izetea, eta etxearen parte bat landetxa bihurtu. Eta orduan hola egin nuen. Eta orduan nik umiak azten dituen biztartean, bali nuen ere lan bat horregoteko. Gauze da, gero ganginera aldatuz eta igerteko, gu pentsatu ginen etxe hau, alokairu osoko etxe handi bat bezala. Baina gero gangara aldatuz, eta orduan etxean bertan, egin ditugu trasladoak etxean bertan. Lehenik bizi ginen orai gauden alderdian. Gero pasatu ginen bestera. Gero beresi ginen. Osea, eske gertatu da denetik etxean bera. Hombre, 19 urtetan... Bai,
Eta, bueno, esan duzu etxea aldatu zela, ez? Turismoa aldatu delako? Edo turismoa egiteko modua aldatu delako denborarekin? Gauza da, eske nindagoen, zen 8-10 lagunendako etxea, eta hasi nintzen jasotzen hainbertzenei eta korreo elektroniko 2 lagunentzako lekuen aizutela. Eta, ja, bueno, pues hasiera batien, pues bueno, baina gero ja hasi nintzen jendeari galdetzen. Zergatik deitzen didazuen eri 2 lagunentzat, ni 8-10 lagunendako publizitate bali manago. Eski nahi dugu baztanera 2 eta ez dago lekurik. Eta orduan hasi nintzen behiratzen, eta ieteko, hola, landetxeak, gelaka lan egiten zuten bakarri bazien 6 baztanen. Eta orduen, erran pues tenien nintzen pentsatzen, etxetik kanpo gatia lanera. Lan egiten nuen landetxearekin, netako erosua zen, umiak azten nahi nintzen biztertean, baino gero, lan egiten nuen bakarrik asteburutan. Astetartez, landetxe handi bat ez da betetzen. Udan eta hola bai, baina bartzenaz ez. Eta orduen, hain nintzen pentsatzen etxetik kanpo berriz ere atrago marko nuela lanera, eta orduen hasi nintzen jasotzen dei horiek, hasi nintzen aztertzen, eta orduen pentsatu nuen. Eta kanporatzen barrian, hau moldatzen badugu, eta jendeak eskatzen duenera moldatzen badugu, eta orduen hola maten da aukera, lan egiteko, kotizatzeko, eta dena ongi honekin, eta hori egin. Ere bai ikusten dute hemendik ez daukazula bakarrik, ez da apartamentu bat eta iazta, ikusten dut dagoela hemen erdi denda bat edo ez dakit zer egin duzuelen azaldu pixka bat zer den leku hau eta zergatik sortu duzun. Hau da, sortu dut oraintxe berian eta da gainera zerbait neria nik bakarrik egin dutena eta arras konten nagoela gunekin. Gauza da, etxe hau etzen pentsatu apartamentu txiki, eraikuntza bezagon prestatu apartamentu txikiek izateko. Zen erdi ezen gure etxe bizitza eta erdi ezen 8-10 lagunendako landetxe bat. Orduan, klaro, egokitu dugu, gero obra berrietara eta ze gertatu zen, ez nuela harrera bat, geratu ginen harreri gabe. Eta egin genituen, 5 apartamentu 2 lagunendako eta bat 4 lagunendako. Gero ja, egoera familiarrengatik apartamentu ditako batean geratu zen nire senarroia, eta bera joan delaik errandut, leku horretan egin behar dut harrera bat, non eta jendeai harrera egiten aldioten, eta gero gainera nolanik sarrera ailegatzen direlaik jartzen duten ongi etorri bandeja horretan edo jartzen ditut hemengo produktuak, eta orduen jarri ditut salgai ere, hemen bastan inguruan edo Nafarroan egiten diren produktu, kilometro zero erten dena. Ze haunitzetan konturetzen naiz, jendea goten da, egun guzi hor barna, bastan ezagutzen edo Nafarroa edo eta gero tortzen direlai gauetan, haunitzetan ez dut gogorik hemendik mugitzeko. Nik ez dut hemen jatetxerik. Eta orduan erran jartzen baditut hemengo produktuak, ezagutzen dituzte hemengo produktuak, eta bide nabar produktu horiekin afaltzen aldute hemendik apartamentuen berian, hemendik atragabe. Eta orduan hori da idea, ez? Da pixket ere, berriz ere, zerbitzu hori pixket borobiltzea. Eta pixket idea da, Ni sinesten dut turismo jasangarri eta regeneratibo batean. Hori galdetu behar nizun pixka bat ikusi beharako web horrian, badaukazu ekolabel zigilua, ez? Da hori ez dakiten oso normala ala ez turismo leku batean edo proiektu batean. Zergatik da hain importantea zuretzako jasangarritasuna? Niretzako jasangarritasuna da, pentsatzen dut edozein turismok ez duela balio. Eta niretako baliogarria den turismoa bakarra, ez bakarri baztanerako, mundu guztien lekutarako, dela turismo jasangarria noiz eta errespetatzen den lekuko kultura, sozietatea, ekonomia, ongizatea, ingurugiroa dena, ez? Dena kontutan hartuta. Eta orden, ni gainera etxe eraiki genuelarik, alderdi horretatik parte handia egin genuen. Etxeak bazuen envolvente termiko potente bat, gero jarri genituen energia, bere iztagarriak eta horrela.
Eta hoi igual dela zailena, osea, espalin bezala hasten ja horrekin, hoi da obra eta inbertsio handi bat, ez? Baina goia hasieratik ja hola egin nuen. Eta gaur egun badaude proiektu pila bat, ez? Egin barutela esfortzu bat hori lortzeko, ez? Da esko esaten duzuna. Eta lehenengo momentutik egiten baduzu, bai, zen egiarteko zen arroia hortarako, osea, hoi beretako zen arraz garrantzitsu eta orden hola egin genuen etxea. Eta gero ja hoi dela gauza handiena, gero dia funtzionatzeko modu. Eta bai, funtzionatzeko moduen nik modu jasangarri batean funtzionatu nahi nuen, eta hola egin nuen hasieratik. Eta orduen beti lan egiten hemengo produktorekin. Alik eta, nire probedore gehienak dire hemengoak, eta gero hemen espalin bada, ja ekartzen duzu kanpotik, ez? Baina saiatzen naiz dena egiten alik eta hurbileneko proveedorekin. Eta gero inguru giroari ere keinu bat egiten, eta ez zaborrak bereizten, eta bar. Eta orden, ni nola ja bizi bar nuen honetaz, ez? Nahi nuen nolapait ere diferentziatu bertzetaz, ez? Eta orden erran, bueno, ni badakit jasangarria naizela, baina nahi dut jendia jakitea egiten jasangarria naizela, ez? Gainera gaur egun greenwashing eta gozoiekin, eta orden erran, ertzein den, hemen Europa mailan badagoen zertifikado garrantzitsuena, edo eta ganitzen zertifikado publiko garrantzitsuenera dela ekolabel, hori ematen du Europako batasunak, ez? Eta orduen, hortan jarri nintzen, ikusi nuen dena betetzen nuela, bai, izan dela gogorra, gogorra erran nahi dut, papeleoan eta horrela, ez? Hasi nintzen bakarrik. Burokrazia ikeragarria. Eta gauza honitzik ez nakien, ez negurtu bartzen, zenbat ura lagatzen, minuto baten zenbat ura, litro bat, zenbat denboratan betetzen zen, eta ben, zen negurtu bartzirena inbertze gauz nik ez nekienak, ez? Eta gero nola regulatu bartzen ure, eta holako gauzek. Orden, kontratatu behar izan nuen enpresa bat, niri laguntzeko, eta gero ja aurkeztu genuen Nafarroko gobernuko inguru giro sailan, urte bat, egon nintzen esperuan, etortzen ziren baieztatzera nik aurkeztu nuen nahi ezela, eta ja ziurtagiloa lortzeko, eta azkenean torri ziren, eta konten. Ulertzen dut zer egin nahi duzun, ez? Buelta eman horri, eta saiatu jendea, etortzen den jendea, parte hartzea, ez? Bai. Turismoa ez bakarrik turismo bat, non etorri, konsumitu eta joan. Oide, etortzen direlarik, azaltzen dabet, ze naiz eta ni ekolabel izan, kendu eta atzerritarrak, horrei bai ditut aleman batzuk eta hori bai etorri direla ekolabengatik. Espainiar estatuko jendeak ez dakiz zer den ere ekolabel. Así que ez diretortzen horrengatik. Baina orduan azaldu zer den turismo, zer egiten dugun hemen, eta nahi badute, berek uste duten kutsadura hori nori maten alditen bolta. Batzuk ez diote inongo garrantzirik ematen, baina bertze batzuk. Orduan konturatzen dira, eta orduan badute aukera nahi badute, loreak erosi Elizondoko lorategian, gainera igotzek lorategiera ematen duen ja badaki zeintzu diren, eta gero jartzen aldituzte gure lorategian, beti behar da lorea. Ikusi dut, lehen etorri gadenean, ikusi dut kartel bat, lorategia eta hori markatzen zuena. Ez dakit joan gaitezken lorategi hori ikustera, eta, parajeak generalean, etorri gadenean, ez gaude Elizondo erdian, ez? Gaude pixka gainean, ez? Eta agian joango gara ikustera, etxe osoa eta ze apartamentu dituzen. Maxus, azaldu mesedez nola funtzionatzen duen lorategia eta zer lortzen duen. Lehen esan diazu pixka bat, baina orain hemen gaudela, hobeto. Bale, pues beire.
Nik ez nuen ideik ere, pinpilin pausien inguruen, eta ez orden errantzidaten egin nuen kurtso hartan, bazagola zerintia elkarte bat, eta orden harremanetan jarri nintzen beraiekin. Eta orden beraiek errantzidaten ze lore mota jarri behar ziren pinpilin pausak erakartzeko. Bueno, eta pinpilin pausak erakarri ere bai erakartzen dituzte bertze insekto batzuk. Jarri behar dire lore batzuk beren, segun ze koloria duten loreak ere bai erakartzen dituzte. Gehien erakartzen dituztena dire horiek eta laranja, batez ere horiek eta laranjak, ez orduan beti kolore horiek. Eta gero ere bai usainangatik. Eta orduan usainangatik jartzen dire aromatikak. Eta orduan beraiek errantzi daten hemengo ze aromatika eta ze lore hori eta laranja eta jarri, ez da itzinek izan invasorak eta hemengo ongi daudenak, eta gero hemendik ebitzen diren pinpilin pausak erakartzeko. Segun ze pinpilin pausa mota den, erakartzen dituzte lore batzuk erakartzen dituzte edo beste batzuk. Eta orden, hori jarri nuen. Eta gero, neguan jarri behar dire larbak jateko landareak. Eta orden hor izaten dire, azak, nola izaten diren, azak koloretakoak, fuksiak eta moreak eta ala. Horiek jarri behar dire udan, neguen barkatu, eta horiek, larbak sortu direlaik, horiek jaten dituzte, alimentatzen dire horiekin. Orduan aldatzen da, ez? Neguan eta udan ez da berdine, ez. Hombre, aromatikak hor jarraitzen dute, normalian besteak bai joaten direla eta hoi, eta orduan jartzen ditugu besteak. Eta orduan horregatik da, jendean nahi bali medu parte hartu proiektu hontan, eske lorategia beti aldatzen. Beti lana dauka, ez? Badu lana, bai. Eta jendeak parte hartzen du? Gustatzen zaio? Batzuk bai, etortzen dira, ez dute ideik ere, ez dute kasu egiten jasangarritasunai eta regeneratiboari eta baina bai, esplikatzen diezulik, badaude batzuk kontutan hartzen dutela eta nahi dutela parte hartu. Eta orduan bai, batzuk, igual ureztatzen dituzten udan, gaur bertan, egon da bezero bat, Kantabriako bezero bat, egon dela belar zikinak eta kentzen, eta horrela, ez? Orduan, bai, badago, modu desberdinean, nahi baduzu lanian, edo nahi baduzu dirua jarri, loreak erosi, edo enkargatu Elizondoko lore dendan, eta gero nik, ailegatzen direlaik, nik landatzen ditut. Eta orduan, badago aukera desberdina. Esan duzu, Elizondoko dendara bidaltzen dituzula, ez? Hori ere bai, onuragarria da, edo turismo ezaki regeneratiboa, baina beste mota bat. Jasangarria, ez, egiten duzuna da, hemengo komertzioetan ere bai, lan egitea, eta gero beraiek ere, orain badakite existitzen direla pinpilin pausien oasiak eta hola ere bai. Eta ez bakarrik zerbitzu, ostalaritzan edo gastronomian, baizik eta herriko lora dendan, ez, ere bai. Bai, eta gero, lan egiten dut ere bai, Elizondoko eskola publikoakin eta baita ere Elizondoko lanbide eskolakin. Elizondoko lanbide eskolak egin du bere lorategian ere bai egin du bertze pinpilin pausien oasi bat, eta Elizondoko eskolako umeak etortzen diren eri laguntzera jartzera loreak udaberrian. Arden, eman nien pixket erakutsi, pixket kontutan izateko, turismoa beti ez dela inona, eta orden ikusteko zer egiten alden. Azkenean, mundu guztia dago hemen sartuta, ez? Lorategi txiki honetan, baino jende asko involukratuta, ez da? Bai, nahi nuena zen pixket, pedagogikoki ere bai erakutsi jendeari zer den. Turismoak baituen onurak edo alderdi txarrak. Bueno, ze falta zaigu ikusteko, azkenean importantena, ez? Apartamentoa edo logelak edo erakutsiko didazu logelaren bat, bai? Ikusgai daude? Bai, momentu enten bakarrik apartamento bat dago utxe. Hori ikusiko du. Bazen. Oasi honetan. Amaieran jasoko dugun bakarra ta ingurua
Jesus, igo gara apartamentu batera, nitzeko hau da, etxe bizitza bat bezala. Gustatuko litzaioke Madrilen dagoen edon hori horrelako etxe bat izatea, ez da? Haundiak dira. Bai, hoi bai kontuetu nitzela landetxe egin nuelaik, jendeak eskertzen zuen lekue. Eta orden egin genituelek apartamentuek, eta turismoen erraten zidaten turismo saliari, no, es hacer pa más gente, no. Nahi nuen jendia eroso egotia, eta normalian ez duen lekue, etxean ez duen lekui, hemen izetia ez. Eta hortaz dire pixket, da launen dako, baina bada lekue honetz, jendia eroso egoteko. Hori da landaremoak ere bai ematen duen zerbait, ez? Erosotasuna eta lekua, eta hemen gaudela, ongi ingo ez da. Eta zer aurkitu dezakegu apartamentu bakoitzean? Ze zerbitzu ikusten dut dagoela sukaldea eta... Bai, apartamentuetan, hau daia apartamentu handiena dela launen dako, dela libre gelditzen zaikun bakarra zuek ikusteko, bertzeak daude betiak, eta denetan, bada, sukalde txiki bat. Enon eta badagon, indukzion plaka bat, eta gero, sukalde normal batean badauden gauzak, ez? Labea bakarrik badugu bi apartamentutan, besteetan ez dago. Eta gero, hau da hundiena, eta frigorifikoa da hundia, besteak dire frigorifiko txikiak, baina, gauzak bi lagunen dako eta sartzeko, badago, non... Zerbait jan nahi bali badute hemen, eta zerbait sukaldateko azkeneko momentuan badute aukera hori. Ikusi dut, ekarri duzu kabi bat, ez? Hau da, jasangarritasunarekin zer ikusia duen beste ariketa bat, eta azaldu pixka bat, niri oso kuriosoa iruditzen zait. Nola egon garen pinpilin pausien oasiarekin, oiderat turismo regeneratiba, hau ere bai da proiektu horren barne dagona. Orduen, gure bezeroek nahi izan ezkero, erosten aldute kit hau, dela kabiek egiteko kita, hau erosten duz Fundazion Irundainen, eta bai, itena dute, hemen montatu eta hemen jarri, edo nahi badute, hemen montatu eta jarri beren etxean. Ze, turismo regeneratza problema dago mundu guzian, ez bakarrik, eta gainera hemen nolaia baditugun kabi bat baino gehiago, ere bai eramanten aldute idea hau beren sorterritera eta han jarri, ez? Eta orden da gauza da, arbola unitz txikia direlaik, xoriek ezin dituzte kafiak egin behar dituzte, adarrak eta lodiak izetia. Orduen, jartzen baditugu olako kafiek, beraiek sartzen aldire, eta hemen... Kabia bertan egin. Kabia bertan egin. Laguntzen errazten diezu lana. Lana, ja dute jaina, gero amueblatzen dute berek, erran nahi dut, gero ja xoriek ekartzen dituzte beren adartxoak eta belarrak eta hola, egite dute bere goea, eta gero hor jartzen dituzte berean arrontziak eta sortzen da familiet. Bukatzeko egingo dizut guztioi egiten didan galdera bat, eta da uste duzun horrelako proiektu bat edo turismo regeneratiboa konkretuki hiri batean egiteko aukera badagoen edo posible baden hiri batean egitea. Azkenean gaude hemen herriak sustatzeko, orduan zure iritzia nahi dut. Nik uste zailagokoa izango dela. Izen behar zuten arras, konstientiak zer egiten dute, baina eske nik errango nuke zer. Elizondokoa zara, orduan etxera eramaten Etxera botatzen dut, bai. Zerran nahi dut, izen baute balore batzuk arras fuertiak mantentzeko, ez? Eta hortan arras koherentiak izan, hoi aintzinet ateratzeko, izango da esfuerzo bat handiagokoa, eta, nola baitere, mamarko diote buelta hiri batean uzten duten aztarna negatibo horri, nola baitere mamar diote, nik uste dut, erresago dela guk olako filosofia izan kita, guretako dela erresago naturarekin, eta hola, erresago delako zola lan egitea, da beraiek, nik uste dut zailago. Aukera gutxiago. Aukera gutxiago. Bueno, izen baute
arras kontzienteak zer egin nahi duten eta esfortza izango, suposatzen dut izango dela ondixagokoa. Zeran, lorategi bat egiteko, eta igual da zailago, bertze rekurso batzu desberdinak. Ze gure programan, Huella Positiba programan, gaude 14 enpresa desberdin, eta ditugu denak gauz desberdinak. Orduan, igual, hiri batean, igual izango zen berreskuratzea, ez du zergatik izan behar alderdi berde bat, izaten alda, berreskuratzea eskultura bat. Beste modu batez. Bai, hiri hortan galdu den zerbait, ez? Orduan, ere bai, baina, bueno, herrian beti hobe. Bueno, Axus, mila esker, zure etxe eta landa etxe eta apartamentuen aldeak irekitzeagatik, izan da placer bat, etorriko gara bueltan seguro, nik ere bai gogoekin geratu gara, eta urte askoz. Hemen egon da dia, etxe hau. I was running up blinds where the sun shows up shine. I'm up in a blind, said I gone home from the pub. My backpack falls apart. The sea doesn't seem to want me anymore. My fellows are apart, and they don't seem to fear what's to go.